Zalantzai gabe, txapelketa honek jarraipena talde lanaren garrantziaren eta lan dinamikaren egokien adierazten duen taldea da. Ziurrenik, esan bezala, 5. edizioa izango da hau, eta bereiztasuna izango da kategoria ezberdinak batera lehiatzen direla. 16 urtetik gorako emakumeak lehiatzen dira elkarrekin, eta honek beak errazten du belaunaldien arteko zabalkundean, ezagupenean, transmisioan eta harremanak sustatzean baita ere. Tolosan eta Tolosan bezala hainbat eta hainbat udalerritan, agenda politikoan berdintasuna oso presente dagoen gaia da, kirolean naiz eta aurrera pauso handiak eman oraindik lan handia dago egiteko. Historikoki, honen antzerako ekimenak hitoak markatu dituzte eta erreferentzialtasuna lortu dute. Aurten nahi izan deguna da, emakumeen Tolosako 5. sari honi, pixka bat emakumezkoen edo kirolian emakumezkoen presentzia hori areagotu, ez? Orduan, kasu honetan, lasterketan antolaketan barruan badaude zenbait lan esanguratsuak eta nolabaiteko emakumearen presentzia bisualizatzeko, egin deuna da, emakumezkoak jartzea lan esanguratsu horietan, ez? Beste behin ere, Tolosako lasterketa hau Euskalduneko egutegiaren barruan sartzen da, eta urten, tokatu zaigu ere antolatzea Gipuzkoako txapelketak 3 mailetan, bai kadetetan, juniorrak eta 23 urte zazpiko eta elitetan. Eta baita ere aldi berian, Euskadiko txapelketa izango da kadete mailan. Partaideak espero ditugu, 80-100 txirrindulari, gehiengoak izango dira Euskal Herriko taldiak, baina ez deu deskartatzen agian Espainia mailatik talden bat edo beste igotzea. Kadetiak 60 kilometro izango ditu guztira, juniorrak 76 eta elitiak 114. Hasiko dira lehiatzen, elitiak 23 urte zazpikoa aterako dira, eta lehenengo itzuli handia egiten dutenean, kadetiak eta juvenilak sartuko zaizkie. Lasterketa dagokionez, nik uste lasterketa nahiko laua da, ez daude zailtasun gehiegi, baina bai agian igual kilometrajeak, 114 izatean elitetan, nik uste diferentzia agian egin dezakela. Eta, lasterketa nahiko irekia da, nik uste saiakera ugari egongo direla esprinera ez iristeko, eta, taldeak edo interes desberdinak egongo direla. Horregatik nik uste lasterketa nahiko politia izango dela.